Lauan, botatzen naiz Euskal Herrira, etxera, Donostira eta bat. Eta orduan, ni lehendikan ere beti neukan euskararekiko lako zaurila, ez da, ez ikaste, ez nekidako. Eta nire familia euskalduna da. Eta, bueno, garai hortan garbi ikusi nuen, garbi baino garbiago, euskara ikasi behar nuela, euskadi heldu bezain pronto. Eta garai hortan, imaginara ez dakit imaginatuko duzuan ara ez, nahi irudiz ezkintanak direla negak, baina gazteago. Baina benetan, ez dakit baina urtea kontatzen hasiko bagina. Benetan euskal ikastea orduan pentsazina zen gaur bezala, euskaltegirik, ez irakaslerik, ez metodologiarik, ez ezerrez, bakarrik zeon, emergentekin nolabait izateko ikastola mugimenduan. Eta, hola, nire filosofia hutsa eta zera hori baztertu, rudimentarioki infinitiboen bidez eta euskera zabetu, eta sartu nintzen garaje moduko gela batian, orduan Zarauzko ikastola gero izango zen zera. Gero horren urtean ja ikastola berria bukatuzte, ja joan ginen gaur egun ezagutzen. Zer ikastola? Zer ikastola? 1994 Zarauzko ikastola, Salvatore Mitxelen.